Egunon, eta ongi etorri beste blog berri batera. Bueno, esatu berri nago ikusten bezala, gozaltzen. Eta hemen astea bloga, osteguna da. Orduan, oain klasean hijo dauzkat, postatu montaje. Montaia, dakizan bezala. Honen ingurun, itzingot blog bukaeran baita, eta gauza importantea desan behar, blog bukaeran. Así que gatu bukaeraino, eta bestela bukaeraino jun, ze montaian inguruko gauza importantea desan behar. Orduan hori, dauzkat bostotu klase montaia, etxe aterriko nahiz, azkaldukot, eta imetena da kuartatxukundu eta olako gauzak, eta gero gaztea eserta gozatxaten. Alfombrati pasagatela. Wow. Orduan boixe. Hasta dira bloga. Eta bloga zerretikan goatu betiko bostak. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Eta goain bai, klasean joa. Ala, gero gaude. Ja gontzartin. Bueno, hemen gaude hori zeia etxen nago. Ai, spoiler txiki bat gerokoa. A ber, latopatuko horaxe. Eta, a ber, hola jarriko, horaxe, jazta. Eta, hoxe, gaur superando montaia, 36 minutu dozko montatuta ja. Osa, ja, dena jarraian indego gaur, por fin. 36 minutu, karo, genozkan zatik. Baina, bueno, jungunez, komentatzen hau guztia. Goatu bukaeran, mezu garantitxo bat egiko zuela. Eta, hoxe, oain, bazkaldu, siesta, eta gaztea seritako prepatzea. Ze gainea, bihar, berez bostak duzkat montaia, orduan, siesta imarra da, importantea da. Bueno, dutxatuta, oain jantzi, eskinkerringot, eta bagoaz. Bueno, listo ya, jantzita, no, oinarrizko gauzean jantziet, orduan oain ingot eskinkerrazten, bizarra notu eta gero beti after shave emeta gustatzen zait, hortzat ja garbitu ditut, ze gestio gehien behitut. Nik uste jazta, oain bota jantzuk ditut, ganazkitela nire betiko botak, belaretakok, diala, bueno, gero esan zuet, apean bitxegekok dia, eta listo, a ver, armario irekita, melapela denek, botak hau edia, bale? Orduan, oain ator, erakuste jantzitu eta erakuste izuet. Bale, ekipo, bota jantzita, belaretako hauekin dijoa. A ver, influencerak ito bezala gabitu influencerak, hola ez da. A ver, hola. Belaretako hauek dira. Ez dakit nola erakutsi, bueno, hauek, ikusi zuen. Belaretako hauek dira, diala, apain bitxegena, aldi ez izan jarraitu, eta eskarikin, honenak dira. Así que hoxe, jantzita erakuste izuet. Bat jantziet, ja? Eta bain bestea. Bueno, listo, eretako jantzita, hauek dira, apain bitxiak batu, eta bain, ja, lukin guzera bitxuko izuet. Bale, bueno, hau da lukina, bale? Eta esango zue, Ibai, eta hola zoaz, ez, hau baita daukat. Amerikan hau. Eta honekin jabai, gaztea saritagoaz. Lukina, eskazak nola kutxia, ber, hemen jarriko izuet. Koiko parte ikusteko bintzat. Amerikana, bakerilun hauek eta botak. Hala. Pues hau da lukina eta unikloko potxoa, en plan. Hola, hostia, ze ilun dago. Bueno. Daukazu, erosin dezu, Ja, hemen gaude. Hemen gaude. Atada bargazki alfombra gorrian.
Bizik sanoko eukizia sobrevalorauta da, osea, tio, porque begira, zu eta nitxelo eta maiz ezaitu, eta funtzionek emakumeak ezaizkizalako gustatzen. Ez da kainoko garen egoan. Zu eta nitxelo eta maite zaitu. Eta sentitzen dut emakumeak ezaizkitelako gustatzen, zeren eta asko zere zoriontzugo izango izan. Eukidegu amodiozko gau bat. Boom! Equipo! Kristale atorrea! Bueno, ya etxen, portalen, baina ya está. Gaurko guna, lehikoa. Ya está. Bihar. Nahikoa. Bihar arazok. Bueno, kaixo, gaur ez ditut ezer grabatu, gauza asko ezkat kontatzeko, baina, blogan bukaeran ikusten kontatuko ezkizutela. Momentuz, esango izuet, zerainen nahola, aterpetxe baten, zerain aterpetxen, baina. Torre galako, lehen urten ikusi zeroten, hemen utzuko izutela bideoa, tukon ginen behiza mazte buru pasa, udaberri dantzataldeko kide naiz, balgaz redundancia, eta kurtsu bukareko emanaldia ite urtero desberdina. Eta ite dugu pixka tematika bat eman, eta pixka emanaldi landugo bat ite dugu. Orduan, emanaldi prestatzeko ite dugu aste buru pasa bat, talde guztiak. Orduan urtean etorri zeraina, eta hoxe. Gaur goizen, ze plan eukietan. Jekia goizeko zazpiter ditan, hane urrastietan eta klase juna sufrituta. Zaiatu gainan bostetan etxea, orduan, en fin, gauzatxoak ez. Bost ordu munta jokitut, txikituta. Korrika juna ez etxea, korrika busa, gauz asko. Eta ja hemen nau, ez denbora euki zertako gaur, ez dut zer grabatu, hau da gaurko klip bakarra. Gaur gaia erabaki deu, eta biaia lanen jarriko geha. Gaia erabakita jorratzen, segituko deu. Ezeko hoxe. Egunon, ja esnatu geha, gozaldu deu eta bain lanea. Eta hoxe, esaten una lantaldetan banatze geha, eta orduan batzuk erabakitziteu zerantzain. Beste batzuk gidoia idazten jutea. Beste batzuk traje pintxatzen jutea, ze karo, egun numen guru dia orduan ezin diteu traje guzti pintxatu, en plan, gure taldeko traje guzti orduan badia, trajek moldatu edo diseinatu dara alakoa. Beste batzuk, musika arreglokite dituen. Horaxio, banatzea orduan. Ninez dantzatalden, por lo que sea ez. Eta, lanea guaz, lehenengo paperiko lana, eta gero ja, lana fizikoa. Guazen lanea. Hemen lanen jende ikustea, portotila superpiztuta baita, que bat de media. Ja. La mítica de Tolosa. Aspaldi nula esaten blog baten. Así que, blog baten aspaldi nula esaten. Así que, zein deu, lanezko? Lanezko. Lanta. Altxin. Eta bain bazkaltzea. Bazkaltzea baz. Bazkari egiten ja, ja bain deskanso gaude. Baina jarrita, así que... Dantzako bukatu du baina, ja. Baina gero atxalden bilera uzkau. A tope. Leidorretik dauden beste gauzautzen bilera uzkau. Sekreto dira. Sekreto ez gauzak antolatzen, dantzari txikia, hermeria, talko gauzak. Así que, jongo zate ikusten. Bazkaltzeko garaia iritsia, niom. A ver, mirari. Ja bazkaldu dut, bengo. Kafetxo bat hartzea, herriko taberna. Ja, kafe hartuta guen beritze lanea. Guia bukatu dugu, orduan beste lantalde batzuri laguntze joan dugu.
oain musenek hemen lau. A ver. Ez. Olakotan eta beak esateko eta gero Han. Handita. Enbido. Han. nik hartzen dut. Bai, fokua bat. Parek. Bai. Bai. Oez edo bat. Fokua. Enbido edo gutxi. Enbidoa jokun. Ez, aparetan. Oza, aparetan enbidoa. Enbidatzen. Zuk enbido. Nire enbido joitu. Kriston feika. Bai. Larun batean jokatuko da. Paritako bi eta jokua Eta handia hartu dugu. Ez que nola nahi zenun enbidatzea bik... Hau eukita. Oza, txikia zer da, dena kontatzen bai txikia baita. Txikia batetik hasita, osea, txikia ez da niko nazer. Baina, oza, nekin ez dinoen txikia bakarrik. Bateko batek dio, osea, Oza, baina pinaka joan. Ikasten nahi nahi. Guau. Afaria. Back away. Se abrazato como yo. Bueno, egunon, interesat. ¡Urco! De repente, Mariah Carey. Bueno, la mítica de todos los cementos. Vale, Bueno, ez deko latu baino, paso bat ematea fungia, ez zelan grabatu, ze mobila etxen utziez. Orduan bai. Zaren bastantzen egeia. Ensalada eta zelomoa. Blogo nezioko, zuk uno gazten. Bueno, ja, Tolosan, etxe egiten. Baino lasai, planak segititeula. Kaixo, bueno, ja, Gabon, ez asko grabatu beste burontan ze udaberriko kiron naiz eta mobila bastante aztuta aukiet. Baina, bueno, bloga zen bukatzen, bihar goizan jarraitzen dut ze, klaro. Bueno, bihar lortuko zen, baina bloga horrengoakin lotuta dijo. Osa, honen bukaera eta horrengoan hasiera igual izango ja. Esplikatuko dizutena bihar, hasi goixe guain ja, lota, gabo kamera dira eta hilda, nola. Así que hoxe, ándale. Kaixo, bueno, hau ikusiko zuia urrengo azten honeto, baina nator esatea, urrengo azten blog hau ikuzula baita, errenterin gaude, pixu baten ikasiko guztik, ze muntaia, baina egon alde artistiko orduan muntaia hemen ingo du. Orduan, muntaieko sageira, mundu zeitzera galdetzen. Martxoak 18 errenterin ontzatze dugu. Martxoak 24, seiterdit, bueno, bi bolo uzkau, martxoak 24, azkuna zentron, eta martxoak 25, Eibarren. Sarrerak hartzeko, bera nontziko izuet. Eta ja, hau da aztentako bloga ez urren gozteko orduan. Bloga me bukatzea, bale? Eskerrik asko entzaten guztiri, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu partekatu, guztiak nazaten. Eskerrik asko, ego geha horren gozten blogillo!